Alaxe da bai, jaun Andreok, gure osagai guztiak prest ditugu, musikariak, epaimaikideak, dantzariak, aditua, eta txapelketari hasiera ematea besterik ez da falta. Eta jaun Andreok, eman diezaiogun ongi etorria lehendabiziko bikoteari. June Elortza eta Eneko Sarasua. Hortxe ikusi dituzue, June eta Eneko, esan biek Azkoitiko udalerria ordezkatzen dutela, oso gazte hasi ziren dantzan, 5 urte besterik ez zituztela, eta 2012 urtetik gazte mailako dantza sueldoko txapelketetan parte hartzen dute. Aurtengo hau da segurako dantza txapelketa honetan parte hartzen duten lehen aldia. Eta Junek aizpa bikia du, eta bere aizpa bikiak ere gaurko lehiaketa honetan parte hartuko du. Beraz, ongi fijatu, bere aizpa bikia ere hemen baitugu. Alaxe da bai, ez da bera izango gero dantzatuko duena. Edozein kasutan ikusten duzue bai bera eta bai laguna ere oso dotore jantzita etorri direla, jantzien epaimaikideak ere hortxeari dira adi euren jazkera hori epaitzen, eta esan berek daramaten hori 19. mende amaiera eta 20. mende hasierako jantzi zibiletan oinarritutakoa dela. Bikote, atxeden pixka bat hartu eta berriz ere dantzarako prest, ezta? Ekin, arin-arinari.
June eta Enekok egin dute euren lana, badakizuen momentu hauek gainera ze komplikatuak izaten diren beraientzako, momentu hau gainera justu, izan ere arnaz estuka izerdi patxetan jesten dira, beraz nik segundu batzuk ematen dizkiet, arnaza dezaten, eta galderatxo bat edo besteri, erantzuteko gainera, lehenengo aldia dute June eta Enekok segurako, Euskal Herriko segurako txapelketa honetan, lehenengo aldia beti da berezia. Eneko, zer moduz? Ondo, bai. Zer moduz egin duzuela iruditzen zaizu? Guztua, bintzet? Ondo, bai. Disfrutatzera iritsi zarete? Bai, beti gu dantzan disfrutai dugu beti. Txapelketa honetan ere bai, ez da gauza makala, Zer moduz, June? Ondo. Zer moduz ikusi duzu zeuen burua? Nolako impresio daukazu? Pozik. Irriparrak dena esaten du. Bikote, eskerrik asko, zorte hon.